Orain, beste kontu batzuetara. Zegure gutarrak gogoratu nola terpetxean izan ziren, aurreko asteburu hartan, eta bertan tartetxo bat hartu eta Mungiara joan ziren konprak egitera, erosketak egitera. Eta Mungian ja kalean, hauek ikusita jendeak, autografoak eta alakoak eskatu zizkieten, begira. Etorri da Mungia esnatzea. Pixka eta animatzea, hemengo jendeai, eta A ver, esate, Oida. Ega, gora gutarrak! Ega, Mungia, gutarrekin! Sardina! Gutarrak! Sardina! Dalo piztu altxata, gutarrak! Jatorra geha, oe. Bueno, pentsa lotxagale batzuk behi, Argazki bat, mesedez? Hombre, kaixo! Nik ateako izue, zue bilon jarri, jantzu da. Argoitzu berria jarri gana. Jatorrenak dira! Gora gutarrak! Gora gutarrak! Aukeratzeko nire lagun artean jende jatorrera aukeratzen saiatzen naiz. Besteak... Bueno, zu jatorra zea, hori esan ibarra. Gutarrekin argazki bat nahi dugu, aldo guatara? Eski, ni ateako, venga! Gora gutarrak! Gora gutarrak! Telebistakoa Mungia! Gora Mungia! Gora! Gora gutarrak! Gora gutarrak. Gora gutarrak! Euskal Herria lortu dugu eskerrik asko Mungia. Eta honekin batera abisatu didate jende desente etxean, alegia zuetako batzuk inbidiatan zaudetela, eta horregatik, zuek ere, esango dizuet, badaukazuela aukera, gutar moduan, gutarrak ere etortzeko. Beraz, gogoratu WhatsAppa guri mezuak bidaltzeko. Zenbakia da, 6-5-9, 7-5-6, 1-8-7. Zuek idatzi, esan ni alako talako naiz, eta nik ere kuadrilari jatorrena osatu nahi dut. Perfecto. Bueno, gutarrak, argazkiak zuei eskatzen zizkizueten edo zuek eskatzen zenituzten argoitz? Baizea, guri. Bueno, pixkat, bueno, aiginan kaletikan, norbaitek programa eta ezagutzezun, da, bueno, janetan iztuen, ez? Jende batzuk ikustezun, beste batzuk ez, eta, bueno, algenun jende guztia harrapatu genuen, zer gure artean egin zezaketen, gutarren pixka sabio animatu, o pixka publizia pixkat egin, no? Julen, Esan. gutarri izan da, orain kalean gehiago ligatzen alda? Ligatu? Bai. Ligatu ez, baina jendeak ikustezu eta zu gutarraken ibitzezea, ez? Ostra. Bai, baina ligatu ez. Zuri ere esaten dizute irantzu. Bai, bueno, ez asko eke. Baina bai, jendeak esan izan dit, bai. Ne ustez atxonekin nola ligatzen zuela, ez? Bide ondenak, atxonak eta monak zian. Bai, I baino jatorreitu. Zaila, Bueno, aldaketak egon aldira zuen bizitzan orain famatuak zaretelako? Ez erantzun. Zen ibadakit erantzuna, bazareteia ofizialki Euskal Herriko famoso berriak. Baina gustauko zitzaion, en plan, benetan famatu izatea. A ber, famatu izan barbali mani beti esatet, zehozte honagatik izatea. Zatek izatean kaso famatua zazatxarra. Baina, zoze honagatik izan dare mierda publizitatik atako izue. Eta zuei kaletikan jendeak zehoze esate izue o galdetze izue? Jende pila batek, en plan, telebistan oso guapatatzea, egun hori ikusta izu, no seke, enamorando a la peña, en plan, ya kalea eta gara, eguzkita kanti Joaquin da bixerakin, ez tipo txurru. Baina, esate dugu, telebistan ikusta izu egunero, no seke, baina. Azkenean normalak, eta egin zelako herri txiki batian, Herriko kezagutza normala da, bere telebizan atez ez da gadena, baina bestela ez da ez geha hor, Hombre, nara, beste egunean, publiko artean, batek eskatzen zizun argazkia, Ja, baina... Eta zuri ere bai, txurru, beste egunean publikoak eskatzen zizun argazki bat. Bai, hasiak egoi batzuak eta... Baina txurro dituta dago. Sinatu zuen nahi zaita autograforik? Bai, baina gisa, normalean argazkiak, ez? Eta gustatu zaizu hori? Ni bai. Eta zuri, Julen, nolako gauzarik gustatu garitzezuke? Ez izan batek kostatuko jendeakin... Harremanetara izarki. Ez. Argazkik eta hola? Argazkiak, bai, nahi badu, batea, barren txiniteak egin da.
Da, bale, nahikoa. Hori joko gure mutil sanotia. Zurru, zuri autografoak ere bai, eskatu dizkizute. Ba, bueno, normalean autografoak ez gainaz, baina argazkisak da normalean, ba... Bai, Bai. Sobre todo jueran gauzenien da, hola. Jendia soltatzen da geixa da... Ba, ez dakit, uste dute alkoholakin ba... Geixa horretzen diala. Hori gutarrakengatik edo konkisengatik? Ba, nik uste hasieran konkisen, azkenian hori da. Azkenian urtarrian, da bai, ikusten zen pilo bat. Da, nik azkenien ontxe, ba, ez dakit, beraiek esango da, porque beraiek ontxe guta gurtarrak realitia inda bakarrik, orduan nik... Zuia etxetik famoso izan da. Ez, baina konkisekoa azkenean be iten da ondiokan. Niri eta... Eta Amaia eta Nakorri adibidez, ez dakit. Eta jendean prima portatzen da, osea... Jendean prima portatzen da, osea, increíble da. Normalean positibo izaten da, jendea etortza izu kaletik eta normalean izaten da animatzeko, arraziatatzeko eta positiboa izaten da normalean, baina izaten da esperientzi bat nahiko motxa. 3 hilabete, 4 hilabete programa duratzen duna eta gero ja jendea segituan azutzen da. Orduan izan berdet, aprobetxatzeko momentu hau polita izaten dela eta, bueno, aprobetxatu. Amaia, zuretzat ere dena positiboa izaten da kasu hortan? Bai, zeratik ez, bai. A ber, galdera zen zuri ere gustatzen zaizulako saltxa eta batekin eta besterekin movida, eta igual bakarren batek esan dizulako, jo, Zu baino nire bizitzan ez da dena movida, Ez dut esan alako hori. Oso saltxera naizela, bai. Baina badakigu, Eta baino... batzutan bando batean ez balima zaude, bestean zaude, eta orduan beste aldekoek, ba... Ez, baino jendia oso ondo, Bai, Bai, hombre, ezin diozu dena ikustau, Baino... Hori ere zaila.